Kaixo, Belian! Kaixo, Kenny! Ondo zabeko! Zer ilusioa zuen bide urtea, ez? Bai, plazerra da zurekin hemen dutia. Duguan zera bine. Ni zestoa ganez. Zestoa. Zer impolita zer. Bai, horre txiki baino, bueno, bere xarma dauka. Bebe alde zarakin, behorre lege jauberia. Horrelakaku ekaiko kobazuloak zastagai bersari eskola. Hori ez da, hori eitzi zuen. Eitzi zuen? Bai, baserri hor dago, baina baserri eskolek ez da. Enterretu nintzen, zerretik itzi zuen. Nola? Pandemia garaian, itxi aldi hori ukiden unean, jendeik etzan juten eta bestia, eta berriro errekuperatzeko area ikaslea juteko eta, erabizuen iztea. Zer pena. Bai, pena bat. Zu, hain egondakoa izango zera. Bai, ni areago naiz, udalekutan ikasle bezala eta monitore bezala. Zer ondo. Bi aldetatik. Zer ondo. Baina musika munduan saituta zera, ez? Bai, musika munduan txiki-txikitatik sartuta nago, aitakin batea eta amakin batea sartu nintzen, eta gaur arte. Trompeta. Bai, trompetakin jarduten naiz, baina ez da nire instrumentua. Nik txikitan nahi nun trompeta ikasi, baina ez dakit ezautu Juan Carlos Iriza, zonatizu? Bai. Juan Carlos Iriza zeon gara eta musika eskolan zuzendari, eta pixkatola engainatu zian, zantzian danotzago trompeta egetziola eta neukala bombardino bat. Berria, konpondu berria eta, enun ezautzen, bai, eta horrekin, bombardinoekin gaur arte. Ez da horikoa bombardinoa jotzea, ez? Ez, oso jende gutxi jotzeo, jotzezun, nik zintzen nian, oso ez ezaguna zen, eta gehiengoantzak ere oso ez ezaguna den instrumentua da. Baina nik uste gero eta gehiago ezagutarazten ari gala, eta ohikoa bihurtzen ari gala. Naiz eta horikan lana daukagun jendiak ezagutarazteko instrumentu hori. Zuetzako ikasketa itzela izango zen. Zerbait ezer jakin gabetik zer berria ezagutu eta sakondu. Hori da, bai, ez totalmente ez ezaguna zana, ezagun nintzen, familiarizau, eta oso gustoko gintzaiten instrumentu bat da, banda munduan eta jotzeko. Baina, bombardinoa, zer edaka berezia zuetzat? Bombardinoa berezia, banda mailan eta oso instrumentu berezia edo garrantzitsua dela esango nuke. Zen, trompeta, klarinete eta olakoak melodiak egiten dituzte, tromboiak eta tubak, bajuak eta kantuak osatzen dituzte, eta gero bombardinoa dago, hor, aparte dijo la bezala, melodia eta kontrakantu da. Gehienetan, kontrakantu hori bombardinoak eta ematen dute. Eta horrek ematio bere xarma instrumentuari. Eta zu bombardinoari esker esango dugu igual operetago, baina gehiago sinfonikoa benaldetik jodezula bandetan eta. Hori da, nik bombardinoa ikasi nun, eta beti ibili izan naiz, herriko musika bandan sartuta, eta herriko txarangakin ibili izan gara. Eta hor beti zen da sartu nintzen bombardinoakin. Eta ondoren ja egon naiz, ikasketak hemen Donostin, bai konserbatorioan eta musikenen, eta ja tubakin sartu nintzen pixka baita hor, eta horrela ezautu edo orkesta mundu hori baita, eta tromboiakin danetan jotzeko aukera izan dut. Familiatik datokizu musikarako joera hori edo
behiatek badute bai hola musikarako printzipio bat edo. Nik esan duken familiatik datorren zerbait dela. Beti izan diate, nire aiton osabak, margu baserrikoak, familia dira eta trikitixakin, baina bueno, hortaz aparte, aita beti ibili izan da txistua jotzen, ama ibili izan da beti klarinete, piano, gitarrakin zerbait jotzen, eta txikitatikan aita txistua jotzea jote zainoan festetan, pues behak ikuten nintzen, eta nire uste baita izan dela. Etxian musika asko entzun izan deu, eta hortik datorkiten zerbait dela esan nuke. Eta etxian beraiek entxaiatuko zuten. Bueno, ez pentsa, bai, zehatze zuten, baina, bueno, izan da, behaiek musika instrumentuetaz aparte jo nahi zen beste bideo bat indet, baina behai ezker. Zer eman dizute musika ikasketak? Ezagutza lagun pila bat. Egia da, kuadrilla eta laguna ez dira, herri guztietan dazkazu ezagunak, pues herri guztietan dazkazu ezagunak baita ere musik txarra bat egitzen naiz, eta herri mogitze horrek, pues ekarri izkit jende asko ezagutu, lagun asko itia, ni zauke musikak aberastasuna ematizun da. Aberastasuna ekonomikoki pixka zailago da, baina personalki eta ezagutza aldetik, lekuak ezagutza, jende ezagutza, beste ezagutza maila hori oso aberatsa da. Gainera, txaranga, ni beti esaten dara kaleko performance bat, oizera, zu jutezea kontzertu batera eta hor zaude geldi ikusten. Zagutzen den baino, txaranga ibiltzen doa. Bai, txarangak beti arau kale jirak ititugu, hori da, lekuz moitzen ibiltzea, eta baita geldian, gehienain izan dugu zaite du kaleko jarduera hori, taberna, edo festak inotzeko ekintza hauek, oinez, bueno, ez hainbeste, izango geldi gehiago, ez eta kalian izan. Baina guk, adibidez, Ustekabe txarangan, azken bi urte, pandemiatik anona, izan ditugu antzoki barruko emanaldiak. Diska bat grabatu genuen, Eibarko kantu zaharrai buruzkoa berritasun puntu batekin, eta gero baita ere, ongea, Eibarko txistulari taldean urte horrenean, pailasuan txirrimir eta txirritonen ikuskizun bat genuen pailasuakin antzoki barruan. Ez da, dana kalian barruan itituko. Kolaborazioak ez? Hori, kolaborazioa, hori izan duna, Eibarko txistu taldeakin, Eibarko kolo gaztiakin ibilia baita txarangako lau partaide diska bat grabatzen, honetako diska bat grabatzen, beti dazkago elkartza batzuk, partaidetzak. Diska bat, estudio batean grabatzea ezberdina egingo zaizu ez? Bai, izan zen lan oso gogorra, esango dugu, zeren etorri ginen pandemia horretik prestatzen diska, zen egin nun 2020an, ita genituen 20 urte, eta 20an egin nun grabatu. Baina, pandemia etorri zen, geratu berri zen genuen, berriz hasi ginen martxan, baina berriz geratu berri zen genuen, eta hola luzautzit egun 2021ko gabonak arte. Eta orduan prozesu hori guztia nahi ez, urte oso bat hori prestau, ja, eunden maila baten esan nahi dut ja grabatu dana eta magia. Txaranga batera zoazen zuek ikusten zuek jortzen oso konzentratuta. Nolakoa da momentu hori zeugatik esentzia despistatu ez da festaz gozatu. Oisa, zer pentsatzen duzuen momentu honetan edo nola zaudete? Konzentratuta hon behar da, baina
gustatzen baita festan parte izatea. Nei adibidez gustatzen gehien bat buruz memoriz jotzia kantak. Konzentratu honbertzea, baina ja da, hainbeste aditan jo ditu kantak, ja automatikoki barnera otatatze zigula gehien bat. Eta festaz gozatzea kasu, ez gaude denbora guztian jotzen ez da. Edo kantutik kanturako tartetan, festaz gozatzezu. Bi bat egin ditugu. Jo, ambiente ipini eta festaz gozau. Jo, ze boneta, Bai, nahi asko gustatzeiten mundu bat. Eta gero esan dituzu Txiribiri eta Txiribitonekin kolaborazioa egin zenuten nun. Izan zen, ez genunin zuzenien Txiribiri eta Txiribitonekin kolaborazioa. Izan zen, Eibarko Koliseuan, Eibarko Antzokian, Eibarko txistulari kaldiakin, Iake Txirrimir 50 urte betetzen zituzten, esan ziguten, nahi genuen parte hartu, kontzertu berezi bat iten, joan ditun gure ustekarako diskako kanta batzuk txistulariakin batea, Txirrimir eta Txiribitonen bilduma bat Jose Mario Oiartzabalekin dakoak, hori hartu genuen eta moldatu genitun txistulariakin jotzeko, eta bezan zen, txistulari banda moduko bat, txistulari txaranga moduko bat izan zen, haiei omenaldi txiki bat egiteko. Zera zuentzako ustekabe taldea? Niretzako ustekabe taldea familia bada. Bai, sartu nintzen oen dela 10 urte izango ya, 10 gutxora era, eta beti da ni txaranga ibartarra da, nien eize ibartarra, sartu nintzen konservatorian indako lagun baten bidez, eta sartu nintzanetikan beti sentiu naiz oso ondo, oso maitatua, danok elkarren artean zaintzea, familia handi bada. Da lagunak eukitzen ezela herriko laguna, guretzat familia handi bada. Nire dago badakat, gauza bada musika munduan gogoeno instrumentu bajotzea, zalatua izatea, txaranga eta bateratzea, gauza egitea, konservatorioa, gehienak jokabe, baina zuri zaila egin zitzazu konservatoria jotea, erabakitzea, edo nola izan zen. Beitu, izan zen, musika eskolan, garai hartan musika eskolan egon, eta nik amak beti izan zen, konservatorio eta nik nion ez da kaso hondik iten, zenekin ondo zertzan mundu hori. Baina irakasleak, gogoratzen nahi, segun baten esan ziala, bainat, zergaitik ez dugu iten urrengo urtean sarrera proba hori, konservatorio bat esan dugu. Bale. Claro, endaukan informazio asko, eta gero junginan area irakasle ezagutzea, eta gero sartu nintzen nien egia da, hasieran gogorra intziteten, zen eskolatik pixkat berandu sartu nintzen konservatorioa adinez, sarra bat nintzalako, eta bigarren DBH-ko azken mailatoko ziteten lehenengoakin, eta zen eskola jungo izetan, handikan atea, eta zuzenean Donostira etorri, konservatorioko lanakin, etxea buelta berandu, garaiatan kirole dentzen nintzen baita, dana ustartzia izan zen gehin bat bidaiatikan. Betzan, trena edo autobusez etorri genuen, hori behitzeten gogorra. Ikasketa aldetikan, erraz moldatu naiz. Gustoko izan deten ez, beti izan da musika gustokoa, etzaitain gogorra egin, egia da, segun ze gai, baitzeizu gogorra, historia eta olako, nire kasuan, enez historia zaila. Eta hori baitzere gogorra, baina egia esan oso ondo, oso erraz, guztua pasatako 6 urte izan dira. Eta gainera, musikezen. Hori da. Osea, ez dezagun, aztu musikezen bezalako zentro bat, daukak pisua. Hori da. Agakaztabai, eta zu berritan eguteko ikaslea ez. Hori da.
behin bukatu nuen batxillerra, hor eukinun 2 urteko utzune bat, konservatorioakin bakarrikan, eta nenun ikasi kirol ikasketa batzu, baina ezin izan nota gaitik enintzen sartu, eta gara hartan esan, pues, musika. Dana musika. Eta egon nintzen 2 urte prestatzen ja musikeneko sarrera proba, zeren leku bat dago, plaza bat egotea normalea, gure instrumentuan, eta etorri ginen urte hortan 3 gogoratzen naiz, 3 ikasle. Eta, claro, bat hori izan behar zu, bestela, jun behar zu kanpoa, edo bestela hurrengo urtean berriz esaiatu behar zu. Eta sartu nintzen musikenen, 2000 konservatorioko, eta hurrengo urtean jarraian, eta guztua, egia esan guztua. Musikenei bai intziten gogorraua konservatorioa baina. Bai, exigentzi maila asko zaudioa da, lehengo pare bat urtetan da ordu pila bat azkazu, teoriko, praktiko, eta gero eta aurre osoa zenean, ordu gutxio sartu behar dituzu. Baina, bueno, jo guztua pasatako baita etapa bat izan da. Lakatatu dezut, zer eman dezun ustekabek. Baina musikarekare asko apuntatuko zuen. Bai, musikene aporta dian azken izan da, bai ezagutza maila, ikasketaretik ezagutza maila hori giltzia, eta gero ia bai lan mundura bidian nire gremioko jendia ezagutzia, ez da? Adibidez Bilboko bandako bombardistak, turistak, adibidez oain behin bukota gero oain Gasteizko bandan nabil baita ordezkapen batzuk egiten, orduan hango jende bat ezagutu izan dut. Gehiena hola azpimarratuko nukena da, ja behin lan munduko errealitate hori ikustaraztezula musikenetikan. Bombardioa jotzeko garaian, zer eduki beharena kontutan? Bombardinoa da, haizezko instrumentua da. Haizia oso garrantzitsua nola otatzen da. Arnasketa diafragmatiko izatea eta ez bularretik ezartzea arnasa. Guretzako da metal instrumentuak, trompeta, tromboiatua, bombardino, trompa, hau dira, behin izan ziren dira gure bosgora gailua dira, gure altabosa dira. Guk sortze deuna, ateatze instrumentutik. Orduan, ezagutza hori behar dezu, Espainiak nola vibratu, soinua nola atea behar dezun, dana gure barrutik ateatzen gauza bat da. Nik izan guke, garrantzitsuena hori da. Ondo barneratzea imerreko gauzak, arnasketak, vibrazioak eta horiana, eta hori ondo balen bakau barnerota, erraizagoa da, instrumentua jotzea. Bestalde, kirol munduan ibilitakoa. Bai. Ni esan nuke danak ez, kirol danak ez, baina kirol asko probatu ditutela. Gare baten izan naiz atletismo egiten, atletismo edo crossak, kanpoko crossak, txirrindularitza, eskubaloia eta futbola batea egin izan naiz. Eta hortian, crossak kendu nun, jarri nun eskubaloia sumaian pulpokin, eta futbola eta txirrindularitza. Eta gara baten esan, aukeratu behar bat, eta gatu nintzen futbolakin gehatu nintzen, belauna erdi puskatu nun arte, eta gero txirrindularitzan sartu nintzen, bultatu nintzen urtete gero futbolea, buskatu nun beste belauna, eta ja esan nuen, jazta. Hemen ja, fin. Eta bain jarretzen nire kabuz txirrindularitza egiten. Gutxi, baina zer gaitita. Polita da bezekletan ibiltzea, Bai, nahi asko gustatzen zaik. Egin bat, gozatzeko, bai ingurutaz, eta, zerbait italdea, zure gorputza moitu behar dezu, ez da talde kirolian dano bat ez da zure buruekin egin beharko gauza bat. Baina, nahiz eta belauneko lesioiek eduki futbolean eduki duzu aukera kirol mundua ezagutzeko, betan egoteko hainbat
kiroletan jarduteko, ez? Bai, lesioak izan dira ja, esango dugu, azkeneko, nire kirol bizitzako azken urte horietan izan zen. Eta bai eman eta aukera pila bat, disfrutatzeko, kiroletaz gain, ebili naiz baita entrenatzaile moduan neska txikiakin ebili izan naiz, futboleko arbitro izan bai pare bat urtez, eta baina pare bat urtez, eta musika, kirola, dana ezin detin. Eta utzi nun dana, eta esan musikan. Baina bero gainera, gu gaztea behala, ez du behar dugu. Nolatan ebitzen dituzue beste gauza. Edakiko egiten da, baina... Bai, zu nahi bale badezu gauza bat egin, nik hori beti zanet. Nahi badezu, daneako dakau denbora. Daneako, denbora nola atatzezu, hemen eoteko, bestia. Nahi badezu, bilatuko zu nahiz da, 5-10 minutu izan, leku guztitan eoteko. Nahi, hori esaten du jendeak, gerdokan denboa zutu izan du, nahi dezu iz, nahi dezu iz, beti egoa denboa, kontuaina denboa bilatzea, baina nahi bale mazu, aukituko duzu denboa hori. Bai, nik amakin ezak ezia, lagunai joaz festaz ez dakit noa. Eta nik musikale honen zen, musikatik etorreko naiz, eta jugunez lagunana, baina bihar dakazu beste kontzertu bat. Baina, egon naiz hor, hartuko zerbait, 10 minutu, eta buelta gunez etxea. Eta bentsat, kumplido de lagunaki, eta horren gondian behar jugunez kontzertu. Askotan kumplitzea esoiek, eta gozatzea, baina kumplitzea asko betetzen du. Bai, nahi asko zen, bintzat, hastian ziar nahi zehoten lanatikan bestia, baina momentu hori dira, hemen nago, enaiz desagertu, esateko momentu bat, ezta? Hemen nago, zuekin nago, lasaitra bat hartu, eta egongo aurra gona zain. Gauza pila bat egin duzu, komentatu dugu musika konservatu doak, ez usteetan da, eibako bata, kirola, futbola, eskubaloia, txikiduraritza, eta hori gaztea zera, eta horregatik galdatuzen duzun. Nola galogatuko zenuke hogeia dute egindako guztia. Galdera ona. Nik uste balorazio oso ona, niretzako balorazio oso ona ingo nuke. Oso indituten gauza guztitan niretzako aberasgarriak izan dira. Bai, zentzu desberdinetan, ikasketa, esan dugu harremanetan, balore batzuk transmititzako orduan, ni uste, naiz eta honik zu esan duzu bezala gaztiak izan, asko ikastia da. Ikastita gaude eta honik ikasteko asko dakau. Bakizu hemen asirea dagoen dala, hilabete batzuk galdera orokorrak egiten. Zer musika entzuten duzu? Ni gehiago bideratzen naiz euskal musika. Beti txikitatikan entzun izan ditut aitai eta asko gustu izan zailako euskal abesti zaharrak, Marti Korena, Lete, Laboa, eta beti tira izan nau horrekin nik usteet euskal musika. Kanpoko musika gustatzen zait, baina ez hainbeste balore gehiago ematen diotelako nik euskera bultzatzea eta bakit euskeraz gauzatzuk zaila diala kanpokoak inglesez edo dela zitia baino, eta nik horri balore gehiago ematen diot eta nahi dut euskeraz
euskaraz entzutia, edo musika tradizionala, alboka, naiz pixka ezago forofo. Etxekoagoa egiten zaituela. Gertatzen zen. Eta zaletasunak dituzu denbora asko. Denbora daukazu. Nahi bada. Hori da. Zaletasunak beti, hori da beste puntu bat beti amakin da ibilin izena pixkat rifigrafian. Eske musika zure lanbidea da. Bai, nire lanbidea da, baina nire zaletasuna da baita. Claro, nire txaranga ez da niretzako ogibidea, da nire zaletasuna da didez. Orduan, musika niretzako da lanbide eta zaletasuna bila batea. Biek batea ustatzen duen gauza bada. Baina gero badao momentua dibidez oain prestatzen egia zestuan dator bertzio gaua. Eta lagunakin musika ite hori ez, nik trompeta bombardino jotze, baina ez oin honetan bateria jo behar da. Orduan hor, zaletasun horrek bultzatzen dago eta holako pauso batzuk ematea, eta kirola aldeten guztietan itia. Bai, daneako dago denbora, baina hori, musikaen afizio eta lanbide, orduan dane erresago bezala notet. Eta bateria jo duzu inoiz. Musikenen eukinun urte bete, perkusio klase bat, eta zintzen pixkato, baina bai izan dut beti barruan arra hori gustatzen zait, eta rock kontzertutan gehien fijatzen da izan nahi bada bateria nola jotze, ematen gusto hori. Nik uste dela baita herramienta, ez da ino bat. Barruko energia hori soltatzeko, azkenean bateria jotziak asko nekatzeu, eta koordinazioa lantzezu, neke fiziko da, burua hor bai horretzara kontzentrauta bakoitzak zein behar duen, zen bestela ez behar kontzentrauta bateria jotzia zaila dela, ibiltzi ziti. Normalean, ez dute egiten, baina zure galdera bat ikoizun. Ez oiko galdera bat esperimentala. Hau da, nire galdera bat aspatuko ez zu erraztuna nahi duzu bezala asmatzeko. Orduan, beti ibilizea taldeekin, bandekin, konbertsatu dugu azpetuko musika. Banda, ez usteak elbau, baina zure instrumentua gehiago sakonduta egiko zenuke zerbait bakalari buruan edo diska bat atera edo... Galdera polita, Egia esan bakarlari moduan, eukidet aukera, nire instrumentuakin hor dakau Euskal Herriko Euskal Herriko tuba elkarte txiki bat esela daukau Azpeitin donatu jaialdia deitzea, eta hor juntatzea tuba eta hor berdino joliak biltzea urtero. Zaiatzea urtero behin minimo biltzen edo bitan. Eta ekintza honesa, talde honek eman dit aukera, bai jotzeko pianista batekin bakarlari bezala audizio txiki bat, entzunaldi txiki bat diteko aukera eman dit, eta baita ere eman dit aukera, Hernaniko bandakin bakarlari bezala jotzeko, nire konservatorioko maisu izan denakin batea, Bilboko bombardinistatik batea, Gijoneko beste tubo batek tuizaren ematea, eman dit aukera hori bakarlari bezala jotzeko. Gustatu zait, sentsazio hori dalako erronka bat, niretzako da erronka bat bezala, venga, hauin behar dezu eta aldik ondoena, gero ingo nuken zerbait gehiago, holako noizbehinka egitea, bai gustatu guztitzen. Ondo dator, bai nire maila mantentzeko eta niretzako erronka bezala. Diska grabatzea,
a ber, bai, baina zaila da. Nik ez daukat, moldatzen naiz moldaketat batzuk egiten, txarangako moldaketa egiteko, baina ipini izan izenean zerbait asmatzea eta zea, nik esan ez dela nire punto fuerte bat, inspirazio maila, hainbesteko inspirazio hori eukitzia. Baina beste gauza jakineko esan. Bombardinoak musika komposatu daiteke. Bai, a ber, azkenean, bombardino bakarrikan jotzeko, pues agian, badaude obrak kontemporaneo eta musika kontemporaneokin nola bai. Baina bakarrikan jotziak, igual pixkat oso urria bezala, ez da piano bat o gitarra bezala, dakazula melodia bat eta atzetikan baita itezkazu, harmonia hori ere osatzi dakazuna polifoniko hori. Itia hona da, bombardinoentzako osau musika bat eta atzetikan banda bat otea. Diska bat, bombardino solista, bakarlari bezala, eta atzetik banda bat otea. Ezagutze baten bat, ezaguna Bilboko bandan daun bat, hori indula bere proiektu bezala, josun bere murtziko banda batekin grabatu zuen, eta bea beti bakarlari bezala. Hori izan ikustet, hori izango etzara bestela, musika talde baten melodia jotzen, edo horako zerbait izan beharko lukela irutzi zaitu. Baina azkenik zentzen dira zure kezkak. Zagitzen dizu loa gauetan. Loa gauetan? Loa gauetan nire gauza pertsonalak baino gehiago, kentzen daue, nagon taldetako arazuak. Txaranga, herriko bandan oso, ez dakit, da ni naizelako gola, oso barneauta denet gauzak ondoin, bestia, eta ezin dianean, edo zerbait gaizki joanean, horrek bai preocupatzen da. Nik uste hori dela nahi luak entziten, ez nirekiko, gehi bat bestiakiko, dakaten, hori, ondo egiteko... Baina hauek nik uste gauza alde onbat dakala, eta da zugekiko dakazuk segurtasun handia. Zugekiko dakazuk segurtasun bat hauek oztopatzen zituela kezkak eukitzea eta da beste ganako kezkak dituzun. Hori da. Bai, hori da nire punto debil esango, baina bai, nik kezkatzen ez dene gauzataz, baina batzutan bai gain jartzen dutela beste batzun arazuak. Baina, bila eskak momentu hau oparitzea gatik. Zuri gombidatzeatik zure txokonta. Bilaleko leguago bai gure ikusle. Bai, noski. Agur! Agur!